Bai, ba, partiduna egin genuen, baina, bueno, zestadok zailkapenean estu dabil, eta atzean sartu ziren, eta gola sartzea falta zitzaigun, baina, bueno, partiduna egin genuen eta pozik gaude. Bueno, partidu, zestadoko partiduan bajasko genituen, baina, bueno, zeko jendea oso ondo egin zuen lan, entrenamenduetan, ba, beti lantzen ditugu gauza berdinak, eta, bueno, taldeak pertsonalitate zehatza dauka, eta partiduetan ba, hori lantzen dugu. Denboraldiaren hasieran ba, emaitzak ez ziren iristen, baina bueno, orain ondo gaude, emaitzak onak lortzen ari ditugu, eta bueno, playoffetatik ba, 5 puntutara gaude, eta denboraldia bukatzeko ba, erronka polita daukagu. Ba, zelai estua da, belar artifizialekoa, taldeaz dago ituta, baina, bueno, etxetik kanpo taldeak puntuak lortzea lortu dugu. Eta, bueno, ideia horrekin joango gara gobelara.